Bueno, ba, mila esker aurkezpenagatik eta hona gonbidatzeagatik. Pixkat lehenik eta behin, ba, nondik natorren aurkeztu nahi nizueke. Soziolinguistika klusterreko ikerlaria naiz, Urkok esan duen bezala, eta bueno, ba, soziolinguistika klusterrak euskararen biziberritze prozesuari ekarpena egiteko lanean dihardu. Zehazki oinarri zientifikodun ekarpenak egin nahi dizkio prozesu horri. Eta azken 15 urte hauetan, ba, horretantxe aritu da. Ezagutza soziolinguistikoa sortu eta zabaltzea izan du xede, eta hizkuntzen erabileraren kale neurketak garatzen dituenean ere, ba, hortan aritzen da. Hain justu gaurkoan, ba, Bortzirietan iaz egindako kale neurketaren emaitzak aurkeztu nahi ditugu. Bueno, zehazki hauexek izango dira puntuz puntu azalduko dizkizudan ideia nagusiak. Lehendabizi ikerketa bera aurkeztuko dizuet, ondoren, ohar metodologikoak aipatuko ditut, ba, gero garrantzitsuak izango dialako emaitzak ulertzeko, eta jarraian emaitza nagusiak azaltzeai ekingo diot, Bortzirietako kaleetako hizkuntza erabileraz ariko naiz, eta zehazki euskeraren erabilerari erreparatuko diogu. Eta, bueno, ikusiko dugu, ba, euskeraren kaleko erabilera Bortzirietan nola aldatzen dan, ba, hiztunen ezaugarrien arabera edo elkarrizketen osaeren arabera, ez da? Ba, emaitza horiek guztiak barneratzeko eta interpretatzeko beste hainbat datu ere ekarri ditut pixka bat aldera ditzagun, baina, bueno, ez gea asko, espero dut, asko ez luzatzea, ez nuke azalpenetan gehiegi luzatu nahi, ea ordu erdi batean, ideia nagusi hauek azaltzeko modua egiten duten, eta gero galderen tartea eta, bueno, dinamikakin ekarpenetarako eta izango dugu. Bale. Bueno, ba, hizkuntza erabileraren kale neurketen bidez, kalean euskara zenbat, erabiltzen den jakiten dugu. Seguraski, ba, herriko egoera soziolinguistika deskribatzeko badia beste hainbat datu, ba, erroldako ezagutza datuak diala, edo ikastetxeetako, edo, euskaltegietako matrikulazio datuak diala, edo, bueno, mordo bat egon litezke, baino egia da esan daitekeela datu eta joera guzti horiek nonbait nabarmentzekotan, ba, kalean nabarmentzen diala, ez da? Egunero erabiltzen dugun hortan, sumatzen dugula, gure eguneroko erabilera hortan jasotzen diala, datu eta joera guzti horiek. Horregatik, ba, kale erabileraren neurketak errealitate horren berri ematen digu, ezta? Kalean gertatzen den horren berri ematen digu modu objektibo batean. Horregatikan, ba, azken urteetan kale erabileraren datua bera, ba, funtsezko bihurtzen da jakiteko gure herriko egoera soziolinguistikoa zer nolakoa dan. Ba, ezagutu nahi dun ororentzat edo planifikatu nahi dun ororentzat. Ba, lehen Urkok aipatu duen bezala, ba, eragin eremuak edo lehentasunezko, neurriak, premiazko neurriak zein dian definitzeko, ba, lagungarria dan datu bat bihurtzen dalako. Hain justu, Euskal Herriko hizkuntza errealitatea ezagutzeko asmoz, ba, 5 urtean behin errepikatzen da ikerketa hau, kale neurketaren ikerketa, eta azken edizioa 2016garren urtean, egin zan. Hor taulan ikusten duzuen bezala, ba, 850.000 inguru, lagun ingururen hizkuntza erabilera behatu zan, 7 probintzitako kaleetan zehar. Eta, bueno, pixka bat, azkeneko edizioko datu horietako batzuk ekarri ditut gaur hona, ba, bortzirietakoemaitzekin aldera ditzagun, baina, bueno, inork zehatz mehatz edo jakin nahiko balitu, ba, gure soziolinguistika klusterreko webgunean daude, hor ikusten duzuen bezala, beraz sartu eta kuxkuxeatzeko nahi duenak, ba, hortxe dago, dauka. Bueno, azalpen metodologikoekin, hasiko naiz. Hizkuntzaren erabileran kale neurketa hau behaketa bidez egiten dan ikerketa bat da. Inori ezertxo ere galdetu gabe kalean entzuten duguna jaso egiten dute neurtzaileek eta, ba hori, zein hizkuntzatan hitz egiten dan jasotzeaz gain, beste hiztun horien ezaugarri batzuk ere jasotzen dira. Horretarako, bueno, ibilbideak eta neurraldiak zehazten dira aurrez, alegia, neurtzaile horiek, zein kaleetan zehar eta zein ordutegitan, ibiliko dian zehazten da, eta ibilbide horiek eta neurraldi horiek adosteko, irizpide izaten da kale eta ordutegi jendetsuenak edo hautatzea. Plaza inguruak direla, edo parkeak, geltokiak, salerosketa kaleak, eta hartara, egiten dugun modua herritar gehienak potentzialki behintzat, behatuak izan daitezen hori bilatzen dugu, ezta? Pixkat, guzti hori jasotzea. Karo, kale neurketan oso garrantzitsua da behaketa hori diskrezioz egitea. Hori zergatik, diskrezioz egingo ez bagenu eta lau haizetara esango bagenu hori egitea goazela, igual, norberaren hizkuntza portaeran eragiten du eta igual ohikoa ez dan portaera bat egiten du momentu hortan pertsonak, ezta? Orduan, irizpidea izaten da, ahalik eta diskrezio gehien ez egitea, behaketa bera, eta normaltasuneko egoera bat behatzea. Horregatik, herri txikien kasun, seguraski diskrezio hori lortzea, askoz zailagoa izaten da. Askotan bi neurtzaile kanpotik etorri ezkero, ez dakit zenbat orduz paseatzea herri txiki batean, askotan esate, hauek zertan dabiltza. Oso bistan gelditzen dan, lan bat, zeregin bat bihurtu daiteke. Eta horregatikan, herri txikietan neurri bereziak hartu ditugu, eta Bortzirien kasuan ere hala egin dugu. Zein izan dira neurri horiek? Alde batetik mugikorreko aplikazio bat, erabili degula datuak jasotzeko. Aipatu dizuedan Euskal Herriko neurketan, paperean jasotzen dira normalean datuak, eta hirigune handietan ez da arazorik egiten, norbait koadernoakin ikusi ezkero, ez da normalean, ez duzu zertan pentsatu, zer behatzen ari danik pertsona hori, baina igual herri txikietan, suspetxa oso goa edo gelditzen da, zea hori, eta orduan, ikusi dugu, mugikorreko aplikazio batez gaur egun edonork izan dezake eskuan eta diskrezio gehiago irabazten dela, ezta? Eta aldi berean ere, laguntzailearen figura edo. Bortzirietan egon dian neurtzailetan saiatu gea, bertako, herritarrak ere neurtzaile izan daitezkeen. Bateren bat ere hemen dabil, eta igual gero kontatuko dugu nola joan zan datu bilketa, baino behintzat laguntzailearen figura hori, ezta? Kanpoko bi pertsona herrian egon baino, igual, bertakoren norbaitekin egoteak, beti, laguntzen du diskrezio hori irabaztean. Bale, eta neurtzaile horiek ze datu biltzen dituzte? Hori da pixka bat irudi hortan ikus dezakezue, mugikorreko aplikazioaren pantaila bera, eta pixka bat, egiten dituena da lau datu jaso. Alde batetik, entzun duen elkarrizketa hori zein hizkuntzetan, izan dan, eta hor lau aukera daude, euskeraz, gaztelaniaz, frantsesez edo beste hizkuntza batian. Bigarren datua jasotzen dana da sexuarena, emakumezkoak edo gizonezkoak dian. Adina ere bai jasotzen da, haurrak, gazteak, helduak edo adinekoak entzun diran elkarrizketa hortan, edo elkarrizketa hortan nork parte hartu dun. Eta, elkarrizketa hori garatzen ari zan momentun, haurrik baldin bazegoen, ea hitz egiten ari zan edo ez. Bai, lau datu horiek dira jasotzen dianak. Bale, eta azalpen metodologikoa bukatzeko azkeneko bi ohartxo. Bata, etengabe buruan eukitzeko, aztertu deuna dala Bortzirietako kaleetako erabilera, ez, bertakoen erabilera. Hau da, neurriak hartzen baldin baditugu ere bertakoak potentzialki, neurtzeko, azkenean kalean mugimendua, asko dago, edozein tokitako pertsonak topatu ditzakegu hortan, eta, turista moduan edo kanpotik oso nabarmen datozelan sumatzen dan jendea, berariaz, jaso egiten dugu eta beraien, hizkuntza, elkarrizketak aparte tratatu ditugu, baino, horrelakoak ere egon badaudela eta oso nabarmen ez daudenean, tartean ere egon daitezkeela. Beraz, ñabardura bezala oso kontuan hartzekoa da kaleetako, erabileraz, ari geala hitz egiten kasu hontan. Eta azkeneko garra adierazgarritasunari buruz. Datu hauek, Adierazgarriak izan daitezen, ba, lagin sendo bat hartu behar da, hau da, solaskide mordo bat behatu behar dugu esateko Bortziretako kaleetan zer nola hitz egiten dan. Bueno, gero aipatuko dut, baino iazko neurketan berariaz behatutako ordu kopurua handitu egin genuen, ia 60 orduko behaketa egin zan iaz, eta beraz 2019garren urteko datua oso datu sendoa da, solaskide pila bat jaso genitulako. Baina seguraski aurreko urtetako emaitzak ez dira horren sendoak, hain justu ordu gutxiago behatu zialako aurreko urtetan, ez da? Eta beraz, ba hori, laginaren tamaina oso kontuan hartzekoa dela datuak interpretatzeko garaian. Bale, ba, pixka bat, 5 herri izan ditugu aztergai, eta herri bakoitzean, bueno, kale horiek aztertu dira, Arantzan herriko plaza eta frontoi inguruak, Beran Agerre auzoa eta Altzate, Etxalar eta Igantzin, ba, erdigunea, plaza ingurua, eta Lesakan plaza zaharra, parkeak, bueno, lagungarri, laguntzaileek horrelako mapa bat eukitze zuten eskuartean, eta adostutako ordutegi hauetan, ba, kale eta plaza horietan ibili dira. Herri bakoitzean 2 astez luzatu zan neurketa, asteazken arratsaldetan eta larunbat goiz eta arratsaldetan egin zan, herri bakoitzean 12 orduz, eta beraz bortziretako osoa hartu ezkero, ba, 60 orduko neurketa egin da. Eta 60 ordu horietan, ba, bi mila berrehun, osea, barkatu, bi mila eta, oi da, berrehun inguru elkarrizketa behatu ditugu, eta horietan, ba, ia 6.000 lagunen hizkuntza erabilera aztertu da, bai. Horrek ze esan nahi du, 2 puntuko errore maila dakaula. Oso ziurtasun estatistiko handiko ikerketa da. Bale, esan dugu 6.000 lagun behatu dirala, baina 6.000 lagun horiek ze ezaugarri dituzte. Bai, emaitzetara pasa aurretik gustatuko litzaiake pixkat lagina nola osatu dan azaltzia. Pixkat hain justu leheno esan dedan horregatik, ezta? Ez dalako bortziriarren erabilera, baizik bortziretako kaleetakoa, eta beraz, bueno, ze alde dago batetik bestera. Hortxe duzu ezkerraldean dago bortziretako biztanleen datuak eta eskuinaldean lagina osatu dutenen datuak edo proportzioa. Ez dakit, zuek aldi hontan ondo ikusten duzue? Bale, eske igual erdi erdi nago justo eta bale. Bale, ba, hor ikus dezakegu, zean, barkatu, sexuari dagokionez emakumezko gehiago behatu ditugula kalean, bortziretan bizi direnak baino, bai? Emakumezkoek presentzia gehiago hartu dute. Pixkat, bigarrengo zutabe hori izan daiteke, kaleko bizitzaren erakusle, bai? Esan daiteke, ba, momentu horiet, egun eta ordu horietan, ba, kalean emakume gehiago behatu genitula gizonezkoak baino. Adinari dagokionez, haur eta gazte gehiago topatu ditugu kalean, eta proportzionalki, bortzirietan bizi direnak baino heldu eta adineko gutxiago behatu ditugu kalean. Egia esan, normalean, Euskal Herriko beste txokotan egin izan ditugunean, kalean gazteak topatzen kostatzen zaigu. Ba, askotan, ba, beste elkargune batzu dituztelako gazteek, eta normalean, ba, betiko kalean edo, ba, herri bateko kalerik esanguratsuenetan ez ditugu topatzen, gazteak, baino ez da kasua bortzirietan, ez daukagu arazorik kasu hontan, eta ez dakit hipotesi bezala planteatu genezake, bueno, herri txikitako joera izan daiteke igual, gazteak ere kalean topatze hori, bueno, besterik gabe, ñabardura hori aipatzeko. Eta azkenik, herriek hartu duten pisua ere, kontuan izan beharko genuke. Bortziretako datu orokorretan, Beran eta Etxalarren dago alderik handiena, bai? Beran, nabarmen biztanle gehien bizi da, bortziretako biztanle gehien Beran bizi da, baino laginean, proportzionalki leku txikiago hartu du. Eta Etxalarren berriz proportzionalki, dexente handiagoa, alegia. Etxalarren bortziretako biztanleen ehuneko 9,4 bizi da, osea, grisa da Etxalar, Eta eskuineko zutabean grisa ikusi ezkero, ba, ia 23ko pisua hartu du. Horrek ze esan nahi du? Zuei galdetzen dizuet, ze zuek ezagutzen dituzue <laughs> bertakoak eta herritarrak zuek ezagutzen dituzue, baino esan daiteke datu hauekin, ba igual kaleako bizitza gehiago egon zala egun horietan Etxalarren, Beran baino adibidez. Baina bueno, besterik gabe kontuen edukitzeko alde hori datuak interpretatzeko garaian. Ados, eta ez naiz luzatuko ja txapa asko jasartu dut, emaitzetan nijoa. Ez dakit, ausarte zeaten adibidez bote prontuan zifrarik botatzea, jokua egiteko. <laughs> Norbait animatzea, zenbat espero duzue, zenbat euskera erabiltzen dela uste duzue Bortzirietako kaleetan? 25. 60 edo 70. Hirurogeita hamar erango nuke, ez dakit. Erabili! Ehuneko 70. Eta Beran? Ezagutza ez da hortara jotzen. Baina orokorrean, Bortzirietan. Bai. Bai, hurrengo datua orokorra da. Gero herriz herrikoan nahi baduzue sartuko gea, eh? <laughs> Gustatu zein duena. Ez uste erdia uste bai, ehuneko 30 bai. Bueno, ba nijoa. Ui, oso ondo. <laughs> Ez, 78a da. Baina. Ez dakit ze ba, txokuan geratu dan. Ez da. Bai. A ber, berriro joango naiz. Bai. Ba, euskara erabilera ehuneko 78,4koa geratu zen. Gazteleraz berriz, solaskideen, osea, 6.000 lagun, ia 6.000 lagun horien ehuneko ia 30a behatu genuen. Ondoren frantsesez, eta beste hizkuntza batzuetan, bueno, apenas frantsesez ehuneko bata eta beste hizkuntzetan 0,7 edo atera zen. Baina noski, alde handia daude herri batetik bestera. Zenbat, Beran, Lesakan, <laughs> Igantzin, ausartu zarete. Bueno, ze horrek ez dakit nongoa zaten, orduan a ber zuek zuen herrikoa edo. Datuak, honek Bidasoa Hango aldekoak, Bera eta Etxalar izango dire, eta hauexeagoak Lesaka litzateke. Bueno, ez dut gehiago itxengo. Bai, ba, Arantza da euskara gehien entzun deun herria, ehuneko 82 eskas, eta Bera da euskara gutxien entzun deun herria, eta ehuneko 51 ingurukoa da, Berako euskararen kale erabilera. Aipatzekoa, bueno, eta adierazgarria ere guri ite zitzaigun, bueno, alde handia daudela batetik bestea, ez da? Egia da justo Arantza, Igantzi, Etxalar herri txikiagoa diala biztanlez ere, ez da? Igual, baina, bueno, Beran eta Lesaka hartuta eskualdeko herri koxkorrenetakoak bezala, ba, bien artean ere aldea handia dala, ez da? Ia 25 puntuko aldeaz ari gara hizketan. Orduan, ba, bueno, azpimarratzeko idea bezala hori iruditzen zitzaigun interesgarria. Bale, hori da pixkat 2019ko argazkia, baina bueno, ze bilakaera izan du horrek. Aipatu dizuet, 2019garren urtean, klusterrak lehenengo aldiz egin zuen, ikerketa, eta orduan, datu bilketa zabalagoa egin da, 60 orduko behaketa egin da, eta, daturik sendoena 2019garren urtekoa da. Baina aurrez, mankomunitatearen bidez, dagoeneko behaketa batzuk eginda zeuden, eta orduan bilakera bat ematera, ausartu gea. Beti ere, tentuz, irakurri beharreko grafikoa da hau, esandakoagatik. Oso lagina nabarmen txikigoa dutelako Beste urtetako emaitzek, ba, hoxe, 2000 inguruko solaskide behatu zian, bueno, 1000 ere bai urte batean, baino azkeneko urtean 6000 biztanletaz, biztanlez gaizki esan dut. 6000 solaskide entzun ditugu kaleetan, eta, bueno, sendoa da. Baina, bueno, badirudi, esan daiteke joera orokor bezala, goruntz doala azkeneko urteetan euskeraren erabilera. Eta egia esan, arrazoi honengatik, ez gara ausartu herrietako bilakaera jartzea. Ez zitzaigun iruditzen, oso zentzuzkoa zanik, herrietako datuekin bilakaera hori ematea, ba, hain justu, laginagatik, osea, mila biztanlez, mila solaskidez ari gea hizketan Bortziria osoan, baina herrietara jute baldin bagea askoz ere gehiago, osea, gutxiago daude herrietan, orduan, ez zitzaigun egokia iruditzen hori aztertzea, ezta? Baina joera modun, ba, aipatu dezakeguna da, Arantza izan dela beti euskara gehien erabili izan dan herria, beti 80% gora kokatu izan da euskararen erabilera Arantzan, eta normalean, Bera izan da gutxien, euskara gutxien entzuten dana Berako kaleetan da, eta batez beste, ba, hoi, 50%an bueltan ibili izan dela. Eta herrietako, aipatu izan bilakaera horiek ikusita, igual hipotesi modun esan daiteke goranzko joera hau Bortzirietan ikuste dauna, datu orokorretan ikusten dauna, Lesakatik etor daitekeela. Lesakan, goranzko joera bat, adierazten zuten datuak, eta hipotesi mailan, ba, esan daiteke igual, horko erabilera dala, bueno, gehien eragin duena Bortzirietako datu orokorra igotzeko. Bale, eta orain, bueno, esango duzue, bueno, eta 78% zer da? Asko gutxi, bueno, pixka bat, galdera horiei erantzuteko edo laguntzeko, kontu horietan, bi datu ekarri ditut edo ekartzen saiatu naiz. Alde batetik, gaitasuna edo euskeraren ezagutzaren datuak, eta beste alde batetik lurralde konparaketak. Bueno, lehenengoakin hasiz, esan behar dut lehenengo eta behin oso zaila dala, Nafarroan gaitasun datuak herriz herri eskuratzea, ahalik eta berrituenak jasotzen saiatu naiz, baina oso zaila dagoela datu horiek eskuratzen. Orduan, bueno, hemen daudenak erreferentzia badia, baina hori, ba, adibidez, Bortzirietako euskara gaitasun azkenekoa, fidagarriena, ba, ez daukat eskura. Pixka bat gertuen gelditze zitzaidan, gaitasun datua, ba, 2018koa berriena hartu nahi nun, eta 2018koa hartu dut, Euskara Bidearen bidez egin zan ikerketa batetik, eta bertan, Bortziriak, sartzen zan, bueno, ikusten duzu hor, Baztan Bidasoa eta Larraun Leitzaldea bloke horren barruan. Claro, hor dauz beste 21 herri daude, eta ez da seguraski datu zuzena, baina bueno, pentsatuz 80an bueltan ibili daitekela kasurik onenian edo. Hor daude ze eskualde hortan sartzeia baita ere, ba, Zubieta, Doneztebe, Zugarramurdi, ez da, oker ez banago. Bale. Bueno, ba, ikusten duzuen bezala, zutabe urdina izango litzake gaitasun datua eta zutabe urdin argia, kale erabilerana. Eta ikusten duzue beti, ba, euskaldun kopurua baino txikiagoa izan ohi dala, euskararen erabilera, bai? Beraz, logika horrekin bat dator Bortzirietako 78% hori. Kontuan hartze baldin badeu, bueno, ba, eskualdekoa dala kontuan hartuta, baina, bueno, 80an bueltan ibili badaiteke, gaitasun datua, ba, Bortzirietako erabilera, gaitasun datua baino txikiagoa da beste kasuetan gertatzen den bezala. Eta hor, zean, beste, konparatzen duten beste aldagaia da lurraldearena. Eta da hori, azkeneko, edizioan, 2016garrenean, Euskal Herriko kaleetan entzuten zan euskararen erabilera 12,6koa da. Hori da, ezkerreko zutabean ikusten dana, Nafarroakoa 6,7koa da, eta, kale erabilera dakaguna da datu esanguratsua ipar-mendebaldekoa, Nafarroako ipar-mendebaldeko eskualdekoa, eta hori 43koa da. Klaro, hoi Bortziriekin konparatzeko, ba, nabarmen gorago kokatzen da Bortzirietako euskeraren erabilera, ez da? Orduan igual, ez da hain interesgarria zuentzat konparaketa hau, baina behintzat, bueno, jakin dezazuen, ze zifretan gabiltzan Euskal Herri mailan, euskeraren erabilerari dagokionez, ez da? Baina, bueno, egin dut saiakera ekartzeko erreferentzia batzuk, ba, zuenetik gertuago kokatzen dianak, eta ekarri ditut Sakanako batzuk. Sakanan badute, ohitura edo neurketa, Euskal Herriko neurketa nagusiekin batera maiztasunez egiteko kale erabileraren neurketak, eta bertan, ba, ezagutza aldetik, gaitasunan aldetik, ba, antzeko herriak topatu ditut. Ba, adibidez, Arbizu, 80% ingurun, bueno, eske hauek ere oso zaharrak dira, 2001ko gaitasun datuak dira. Osea, baina, bueno, herriz herriko fidagarrienak ordukoak dira eta haiek ekarri ditut. Edo haiek erabili ditut, erreferentzia bezala. Orduan, ba hori, adibidez, Etxarri Aranatz eta Urdiain 74% inguruko gaitasun, datua zuten, osea, euskaldunak 74% inguru zian, eta, bueno, erabilera ikusten duzue, ba, maila desberdinan, daudela, ezta? Eta Arbizun kasuan berriz, Bortzirietan baino zerbait altuagoa da euskaldunen kopurua, eta erabilera ere zertxobait, altuagoa. Orduan, ba, bueno, hortxe kokatzen gea, zeate, buelta hartan. Bale. Bueno, eta orain goazen pixkat emaitzak aztertzea, hauek emaitza orokorra da zan, eta orain, hiztunen arabera, hiztunen ezaugarrien arabera. Bueno, sexuan arabera, sexua kontuan hartzen baldin badeu, ze pasatzen da? Ba, emakumezkoak, euskara gehiago darabiltela, gizonezkoek baino. Egia esan, Euskal Herri mailan, sumatzen ari gean joera berdina da. Adin talde guztietan, Euskal Herri mailan emakumezkoak dira euskara gehiago darabiltenak gizonezkoa baino. Euskal Herriko datuak kontuan hartzen baditugu, adinekoak dira salbuespenak, adinekoen kasuan gizonezkoek zertxobait gehiago erabiltzen dute, euskera kalian, baino beste adin talde guztietan emakumezkoak dira, emakumezkoen erabilera da gailentzen dana. Eta, Nafarroako kasuan adibidez, helduen eta adinekoen kasun parekoa da, bi sexuen arteko erabilera. Ñabardura hori. Baina, bueno, Bortzirietakoa, Euskal Herriko joera orokorrarekin bat dator. Eta adinaren arabera aztertzen baldin badegu ere, joera orokor horrekin, bat datorrela ikusiko dugu. Izan ere, haurrak dira euskara gehien erabiltzen dutenak kalian Bortzirietan, 84koa da beraien erabilera. Ondoren datoz gaztiak, 74% inguruko euskararen erabilerakin, jarraian helduak 60koakin, eta gutxien erabiltzen dutenak, euskara kalian adinekoa dira, 50% inguruko erabilera dute beraiek. Datu kuriosoa hori, ez? Bueno, haurrak dira gehien erabiltzen dutenak eta adinekoak gutxien. Adina hartzen haurrak pixka bat, Bera eta esan bederen baduzu, adineko jende anitz justu da 70. hamarkadan eta etorritako belaunaldietakoa eta beran bertan ere beran sortutako jende anitz euskalduna ez dena adin horretan. Bai. Bai. Baina, bueno, seinale ona da haurrak hasten euskaraz, ez? Hoi esatean joan, duela 30 bat urte, ez zan hori gertatzen, egoera soziolinguistikoa desberdina zan. Eta, euskeraren biziberritze prozesurako, esperantza, itxaropentsua bada belaunaldi gazteak izatea gehien erabiltzen dutenak. Bai. Badirudi erabilera dela oso indartsua, ez? Belaunaldi gazteetan, grafikoa ikusten. Bai, Bortzirien kasuan behintzat, erditik gora da, eta, bueno, hiru laurdenetik gora ia. Bai. Ez dut aipatu eta bost herrietan ikusten dan zerbait da. Hau, datu hauek Bortzirietako orokorra dira, baina gauza bera pasatzen da Arantzan, Beran, Igantzin eta Lesakan. Baino, Etxalarren ez. Salbuespena Etxalar da. Etxalarren, haurrak dira euskara gehien erabiltzen dutenak, baino ondoren adinekoak datoz, adinekoen erabilera da altuagoa. Gero helduak eta gazteak dira, gutxien erabiltzen dutenak. Egia esan, berezi egin zaigu, Euskal Herriko joera orokorrak ez dira horiek. Claro, ikerketa hau ere askotan oso deskribatzaileak gelditzen zaigu, eta gero arrazoia jakin nahi ditugu, eta orduan geratzen gara, ai ama, eta hau zeatik, eta baina igual bertara joan beharko litzake, edo zuek ere, igual hipotesi mailan planteatu dezakezue, jo, ba, zer gertatzen da Etxalarren hori gertatzeko, baino ez dakigu ze egon daitekeen horren atzean. Baino beste lau herrietan hala da, joera hau gertatzen da, baino Etxalarko kasuan ez dugu hori behatu. Eta ez dut aipatu, barkatu bai. Ez dakit orain edo gero egiteko momentu hori. Hartu dituzunen elkarrizketa horiek, euskaraz erdaraz zenbat denbora hartu duzun erraiteko, ba, bueno, hau euskaraz ari dira, hau erdaraz ari dira. Bai. Hauniztan, hemen, erdara eta euskara elkarrizketa baten bi egiten dira. Osea, aldatzen da, nola, ez dakit, ez duen balio hori ere beste atal batean. Bai. Bai, hor, Biak nahasi, esan nahi dut. Bai, hor, Bai, neurtzaileekin egin, bueno, neurketa egin aurretikan, saio bat egiten dugu, ba, datuak nola bildu eta azaltzeko, eta hor, ateratzen dan gaietako bat da hori, ez da? Normalean irizpide izaten da, ez jasotzeko, ez nahi, nolabait esatearren, agurrak bakarrik entzun ezkero, bueno, pixka bat gehiago entzun behar dala jakiteko, nola jarraitzen dun elkarrizketa horrek, ez da? Eta pixka bat elkarrizketa, claro, asko ere ezin da itxaron, aipatu duten bezala diskrezioz egin beharreko zerbait dalako. Baino, saiatzen gea pixka bat irizpide esatea, bueno, ziurtatu benetan hala ari dala, edo askotan ere herri txikitan gertatu izan du zaigu, ba, igual, bigarren erronda bat ematen dezunean, igual pertsona berdinak toki berean, hizkuntza berean ari dira, eta hori bermatzeko, aukera ere badezu, ezta? Baino, zuk aipatu duzun hori elkarrizketa elebidunak jasotzeko eskaera ere egiten dugu. Eta, ba, pixka bat bat euskeraz ari eta bestea gazteleraz itzultzen baldin bazaio, badaukagu modu bat adierazteko, elkarrizketa elebiduna izan dela. Baino egia esan, metodo honekin eta aztertu ditugun, neurketa guztietan oso gutxi izaten dira halako elkarrizketa tipuak. Igual, metodologia bati beragatik, igual gehiago itxoin behar dugu, osea, gehiago entzun beharko litzateke halako elkarrizketak garatzen ari direla jakiteko, ez dakit. Baino guk aztertu dugun, moduan eta orain arte egin ditugun azterketa guztietan oso elkarrizketa gutxi ateratzen zaizkigu holakoak. Ba, igual, aipatu ditut 2400 elkarrizketa inguru behatu ditugula bortz hirietan, ba, igual izango zian 45 bildutakoak, halakoak. Orduan, bai, ez dirudi, guk behintzat jasotzeko modu hontan dago, modu honekin, halakoak ez ditugu jasotzen. Oso gutxi jasotzen ditugu. Bai. Esaten ari nintzen, esan dut herrietako errealitatea adina arabera, baina ahaztu zait lehen aipatzea sexuaren arabera. Eta sexuaren arabera kontun hartuta, baita ere herri guztietan pasatzen da emakume gehiago erabili izana, Etxalarren izan ezik. Etxalarren ere gizonezkoek zertxobait egiten dute emakumezkoek baino. Ados. Bueno, ba, pixka bat hau da, adinaren arabera azaldu nahi nuena, baino gero bai ñabardura bat nahiko nuke, zer gertatzen dan, bueno, hau pixka bat zan hiztunen ezaugarriak kontun hartu ditugu, ezta? Bueno, orain azter ditzagun elkarrizketa motak edo elkarrizketan, segun ze profiletako jendea elkartzen dan, a ber zer gertatzen dan. Bale. Hortarako grafiko bera erabiliko dut. Bai, adina araberakoa, grafiko bera egin naiz erabiltzen. Nahi dizuet hemen adierazi ze pasatzen dan helduak beraien artean elkartzen dianean. Edo adinekoak beraien artean elkartzen dianean. Bale, osea, grafiko hau da, edo granatez ikusten dituzten zutabe horiek dira, kontuan hartuta helduez osatutako bakarrik, osea, helduez bakarrik osatutako elkarrizketak. Bai? Ez ditugu kontuan hartzen kasu hauetan, osea, zutabe hortan, granatedun zutabe hortan, haurrekin edo edo adinekoekin edo gazteekin izaten ari dian elkarrizketak. Baizik, beraien artean helduak helduekin juntatzen elkartzen dianean erabilera 53,13koa da. Orduan, hor ikusten da, bueno, helduen arteko erabileretan eta adinekoen artean ere bai. Adinekoen artean ere beherakada ikus daiteke. Ba, pixka bat, esan dezagun, bajutu egiten dala euskararen erabilera beraien artean elkartzen dianean, bai helduen eta bai adinekoen kasuan. Gazteen artean aztertuko bagenu, antzekoa da erabilera. Eta hori zergatik da, ba, guk kalean gazteak behatzen ditugunean, gehienak gazteen artean egoten dialako. Ez dugu, oso elkarrizketa gutxi behatzen ditugu, ba, gazteak helduekin, edo gazteak haurrekin, edo gazteak adinekoekin. Normalean baten bat topatzen badugu, elkarrekin izaten da. Orduan, ez dut jarri hor, zutabea, ba, antzeko datua dalako, 74koa. Baina interesgarria da helduen artean da adinekoen artean, gertatzen dena. Eta haurrekin ze pasatzen da? Eta hoi, hurrengo grafikoan erakutsiko dizuet, 84koa da haurren erabilera hor, eta haurren arteko elkarrizketak bakarrik hartzen baditugu, 88ra igotzen da. Osea, haurrak haurrekin elkartzen dianean, erabilera altuagoa da. Hain justu, grafiko hontan hoi azaltzen da, bai, haurren presentziak nola eragiten dun. Lehenengo zutabea da, haurrak beraiek bakarrik zer gertatzen dan. Bigarren zutabea da, nagusiak, alegia haurrak ez dian guztik, osea, bai gazteak, bai helduak eta bai adinekoak, beraien artean elkartzen baldin badia zein dan erabilera, eta da 56koa, bai, nabarmen jaisten da, osea, 30 puntuko aldia da. Baina gero zer da interesgarria, haurra sartzen denean elkarrizketa horietako batean, osea, euskararen erabilera gora egiten duela. Hirugarren zutabea da hori, nahastuta dauden, beti haurren bat dagon elkarrizketak. Eta hor, ehuneko ia laurogeiko erabilera da. Orduan, ba, interesantea da hori, haurrak daudenean, aurrean, ba, euskeraz gehiago hitz geala. Eta gainera datu bat gehiago esango dizuet, eta da, eta talde horietan, osea, haurrak eta nagusiak nahastuta dauden talde horietan, haurra hitz egiten ari baldin bada, erabilera altua da. 94koa, ia. Laranjaen ikusten dan hori, bai. Baina talde horietan nagusia ari bada hizketan, heldua edo adinekoa edo gazte izan, txikiagoa da erabilera, 72koa. Bueno, interesgarria da ere haurra hiztuna danean, zer gertatzen dan jakitea, ez da. Eta egia esan, bukaerara, ez dakit denboraz eta ez denboz nabilen, egia esan, baino ja bukatzen dut, eta laburpentxo moduan, errepaso bat egitea. Datu orokorrak aipatu ditugu, Bortzirietan 78koa da euskara erabilera kalean, gero dator gaztelaniakoa, 30 ingurukoa, eta frantsesez eta beste hizkuntzetan, bueno, ba, apenas, entzuten dira beste hizkuntzak, Bortzirietako kaleetan. Gero herriei begira Lesaka, osea, barkatu, Arantzan da euskara gehien entzun dugun herria, 82 inguruko erabilera, gero dator Lesaka, Igantzi, Etxalar, eta, gutxien Beran entzun dugu, 51 inguruko erabileran. Sexuai dagokionez, emakumezkoek gehiago erabiltzen dute euskara, ez da ere alde ikeragarria, baina bueno, joerak, badirudi hori dala joera nagusia eta aipatzekoa ere bada. Adinai dagokionez haurrak gehien, ondoren datoz gazteak, helduak eta gutxien adinekoek hitz egiten dute, eta gero haurren presentziaren eragin hori, ez da? Haurra bakarrik daudenean 88koa da erabilera, nagusiak beraiek bakarrik daudenean 56koa, baino haurrak sartzen dianean elkarrizketa horietan ja 79koa da, ia laurogeikoa erabilera hori. Eta gaina elkarrizketa horietan haurra hitz egiten ari baldin bada, euskara gehiago erabiltzen da, nagusia hitz egiten duenean baino, ez da. Eta gero, bueno,. Bukatze aldea bakarrik, aipatu ba hori, zehaztasunez ezin degula esan aipatu dizuedan laginan kontu horregatik, baino joera orokor moduan euskeraren erabilera goruntz doala bortzirietan, hori sumatzen da, ez da, datuek hori diote. Gero aipatu, bueno, ba, komentatzen genuena, belaunaldi gazteak, euskeraren erabileran halako datuak edukitzea, pues, etorkizunari begira, ba, itxaropentsua badala. Pixka bat, puntu horiek, indargune moduan eta hutsuneak edo hobetu beharrekoak baldin baleude, ba, pixka bat, herrien artean dagoen, alde hori, ez da? Ba, herri koxkorrenak ere hartu ezkero, ba, Bera eta Lesakan artean dagoen, ia 25 puntuko alde hori, igual aipagarria da. Eta baita ere, helduekin, gertatzen dan hori, ez da? Helduen elkarrizketa bakarrik hartu ezkero, ba, askoz, erabilera asko jaisten dala, ez da? Eta nire partetik besterik ez, pixka bat, ba, uste dut balio duela, halako ikerketek eta balio dutela, ba, pixka bat gogoetarako eta, errealitatearen berri jakiteko, eta hain justu, pues, aurreko iaz egin zan bezala errepikatzen jarraitu ezkero, ba, beste herrietako, osea, bost herri hauetako bilakaeren, berri, ba, modu sendoagoa jakingo genukela, ez da? Eta hoxe, nire partetik. Ez dakit galderaik, ekarpenik baduzue, ba... Bai, askotan gertatzen zaigu, ze garrantzitsua dan herrietako ibilbidea bera zehazteakoan, ba, segun nun gabiltzan, ba, ze plaza aukeratzen dian, ze kale, ze, ba, izan dezaketela kutsu hori, ez da? Gu aukeraketa hortan saiatzen gea, irizpide neutroa edo esan nahi dut, hasteko herritarrak sarbidea duten, tokiak, behatzen ditugu, bai, ez ditugu, askotan taberna terrazak eta holako kontuak ere ekidin egiten ditugu, ba, askotan segregatua egon daitekeelako baita ere, taberna batea jotea edo, inguru konkretu bateko jendea joan daitekeelako zonalde batzutara, baino saiatzen gea halakoak nabarmena baldin badia saihesten eta pixka bat, herritar guztiak topa daitezkeen guneak aukeratzen, ez da? Gaina, ez dakit, esango nuke ere herri txikietan, plaza giro hori dagonean, ez dugu sumatu, ba hori, ez da, guneak desberdinak egon daitezenik osea, horiek, joera gehi horiek herri handiko joerak diala iruditzen zait, ez da? Baino bai, ez dugu jasotzen berariaz etorkinik baden, ez den, jasotzen deguna da bakarrik beste hizkuntza batean norbait hitz egin ezkero, ba, neurtzaileek identifikatu baldin badute ze hizkuntza dan, ba, saiatzen gara hizkuntza hori jasotzen, baina kasu hontan, ez dugu izan hola aipatzekorik. Ez. Eta gero oso, bueno, beste hizkuntzen presentzia oso izaten da txikia, oro har. Orduan, baina bai, bueno, kontuan hartzekoa. Ikerketa bera planteatzeko garaian ez. Gero datuak aztertzeko momentuan, bueno, badago hor, Txillardegik sortu zuen bere garaian eredu matematiko bat, eta, bueno, haren bidez egiten da kalkulu bat, oker ez banago herriko gaitasun datuekin eta biztanle datuekin, ba, ze erabilera espero daitekeen herri hortan. Baina egia esan, hain lausoa da eta hain askotan ere datu horren interpretazioa iruditzen zaigu oso, zaila ulertarazten eta askotan ere, ez dugu ekartzen horregatik, osea, aurreatzeatik. Ikerketaren planteamendurako ez dugu halakorik egiten. Ondoren, emaitza ditugunean aztertu izan dugu. Baina beti, eske ez dago kasurik esango nuke, ateratzen da espero daitekeena baino altugoa erabilera erreala. Eta hori zergatik izan daitekeen, esploratzeakoan zalantza handia daude. Eta ez dugu lantzen behar bezala egia esan. Bai. Baina ez dugu hipotesiekin, aritzen. Azkenean, Euskal Herri mailan, juten gea emaitza adierazgarrien bila. Adibidez, ez dakit zan azkeneko edizioko kontua, duela bi ediziokoa, baino orain arte, Herriz herriko datu adierazgarriak ere ez ditugu lortzen Euskal Herriko neurketan. Berariaz eskatu behar da, herriko datua nahi baldin badegu, hain zuzen ere, Bortziretan dion bezala, 60 orduko neurketak behar dialako, seguraski herriko realitatea zein dan aztertzeko. Orduan askotan, claro, Euskal Herriko datua nahi baldin badeu, igual nahikoa zan Beran 6 orduko neurketa bat itearekin, baino Berako datua jakin nahi baldin badegu, 12 ordu beharko ditugu. Orduan, perspektiba horrekin jokatzen dugu, jute gea beti, datu adierazgarriaren bila. Baino ez dugu jokatzen espero daitekeen emaitza horrekin. Ez. Justo 2016ko datuekin nik uste sumatu zala hori, gune euskaldunenak, erdalduntzeko, osea, edo beheranzko joera bat zutela. Kasuan kasu egia esan, holakoekin topo egiten dugu. Badira Orokorren, eremu euskalduneko joera, ez? Bai. Zein da Euskal Herrian edo Une honetan hori. Bai. Osea, 2016ko datuak dira berrienak, eta hamaiketik seguru, ez dakina dena da 2006tik datorren beherakada. 2016ak, ziurtatu egin zuen beheranzko joera hori. Batez ere, bi gune soziolinguistikotan, oker ez banago, 75%-etik gorako gunean eta 50etik 75eko gune hortan. Bai. Eta kontrakoan, hiriburuetan eta bai. Bai. Bai, hori hola da. 5 urtean behin egiten dan ikerketa da, denak ondo baldin badijoaz, datorren urtean igual, egingo dan ikerketa da, eta, bueno, ikusi behar da baita ere 5 urte hauetan ze pasa dan, baino azkeneko datuek beheranzko joera adierazten zuten, bai. Bai, a ber, osea, Euskal Herriko datua dazkau, 5 urtean, ai, hemen, 5 urtean behin egiten dira eta, pentsatu Euskal Herrikoak hemen diala. 16koa, 11koa eta 6koa. Hemen sumatu zan beherakada bat gune euskaldunetan. Claro, nik esaten dut bortzietan joera gorakor bat sumatu daitekela, azkeneko 13koa da. Horregatik esaten nun, hurrengo 5 urtean, 21ean, ea zer datorren. Ez dakit, 16 arteko beherazko joera honek jarraituko dun, eta orduan hau kontraesanean joango litzateke joera orokorrarekin, edo, ez dakit zer gertatu daiteke, edo mantendu, edo gora, edo Osea, esateko, nik esaten dutenean bortzirietan azkeneko urteetan goranzko joera sumatu daitekeela, esaten dut honengatik. Baino, Euskal Herriko datuak hone arte dazkau. Orduan, eta aipatu dizuet hauek diala oso, ez diala oso datu sendoak. Eske pentsatu hau, datu hau dala 1300, lagun behatutakoak. Osea, da, urte guztitan ia gutxien behatu dana 2010ekin batea. Orduan, estatistikoki da, gutxien fidatu behar dan datua. Justo hori. Ausartu gea hau hola jartzen joera moduan ikusteko, ez gelditu datuekin. Osea, emaitza zehatzekin. Emaitza zehatza nahi baldin baduzu gelditu honekin, ze eske hemen ia 6.000 lagun behatu zian kaletan. Hoi da sendoena dagona. Esaten ondo dagoela ikertzen jarraitzea, bilakaera zer nolakoa dan jarraitzen juteko, ez, ziurtatzeko ea hola dan, zentzuzkoa dan hori. Baina eske justo hauek oso hartu behar dira joera moduan. Hartuko bagenu ere, adibidez, 3 urte hauek nola lagin txikia dan, batuko bagenitu bataz besteko bat eginez, igual holako zerbait geldituko litzake. Osea, hau pixkat beherago eta hau honeago. Eta hori gora.